Bueno, Lorea, hemen Eskoriatzako tximeleta gelako irakaslia, lehenengo eta ben, tximeleta gela, zer da? Bueno, tximeleta gela da, garun paralisisa edo, bueno, antzeko alterazio duzken ikaslien gela egonkor bat, Eskoriatzako eskolan dagona. Gaur garun paralisia nazioarteko guna dela eta zeuik hainbat ekintza eta jaialditxoa be antolatu duzue gaurko. Zer da gaur hemen ikusiko una? Bueno, guk urtero ospatzen dugun egun bada, azkenien erabiltzen dugu egun hau, sozialki, aniztasun funtzionala dauken pertsonak, sozietateak jartzen dutzen oztopoiek gainditzen juteko edo modu bat bezala orduan. Festa moduan antolatzen dugu, baina helburua da, sozietateak eta gure kasuan eskolako komunitateak, eurek ezagutzia eta oztoporrek handitzen jutia. Zeinen biziti auki duzue gaur? Gaur gonbidatu ditugu Bergarako eta Arrasateko Azpazeko eguneko zentrokuak. Aurtengo lelua da ausartu gu ezagutzen, orduan pentsatu ginuan aukera politia zela eurek etorri eta ikasle eta irakasleak beraiek ezagutzen ausartzea eta lehen esan bezala sozietatean daren oztoporre gainditzeko modu bat izatea. Lehenengo orduan gainera, ikasliak eta irakasliak eurei hainbat galdera euren bizitzaren inguruan, ze oztopo daukien galdetzen eta apur batez, komunikazio hori egonda, zeuek berriz tximeleta gelan zer dein jozuena? Kontua da, tximeleta gelan normalian lehen hezkuntzakoekin aukitzen dugu harremana, orduan gaur aprobetxatu dugu aurre hezkuntzakoak eta lehenengo mailakoak beba gu ezagutzen ausartzera eta bigarren mailatik aurrera helduak ezagutzeko eta helburua izan da, pixka bat beraiek ezagutu eta euren bizi esperientzia kontatzea eta jakin min hori asetzea. Horren ostian, momentu honetan, kanpora patitxora urten da zein gozu hemen? Ontxe guztio batera argazki erraldoi bat aterako dugu, azkenean gu ausartu garela adierazteko. Eta gero patixua eta egunarekin aurrera jarraitzu. Oso ondo, Lorea, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Zueik, Azpazetik, nondik etorri zaria? Bergaratikan, Bergarako eguneko zentrotikan etorri geha. Gaur nazioarteko guna eta Eskoitzara bizitan. Zer dein dozuena hemen? Hemen egin izan deguna da, gu etorri, gurekin Bergarako usuarioak etorri eta ezagutu, elkar ezagutu. Ikusi nola dien, eta bildurrik kendu, bildurrak kendu pixkat. Zenbat etorri zaria, Arrasatetik? Arrasatetikan etorri dira 6 usuario eta 6 eta 2 hezitzaile eta gu etorri geha 4 pertsona usuaria eta 2 begirale. Gaurko jaialditxo eguna, zelan hasi dozue? Normaltasunez. Lanera jun, hau preparatu eta etorri. Urduri, batzuk urduri, pozik, bai. Orduen elkar ezagutzeko aukeria euki daue, ikasliekin, baina zelan, zen modutan? Beraiek, gure Asier, Iban, egin izan dutena izan da bere bizitza kontau, bere gauzatxok, eta galderak erantzun. Hemen galderak erantzun. Orduen, disfruta da biela esaleike? Bai. Ondo egon dia, bai. Beldurra galduz, ausartu di orduen? Bai. Beraiek ez daukate bildurrik, Beraiek ez daukate bat ere bildurrik, ez. Guk inguruko dauzkeun bildurroiek, pixkat, hasi puskatzen eta. Utzi da zubide berri bat egiten zure alboan jarrita. Gaur zeinen biziti auki dozue hemen Luizete izan? Eukidou Arrasateko batzuei. Eta galderak itxeko eta aprobetxau duzu, eurei hobeto ezagutzeko? Lehen, beraiek etorri baino lehen, egin dou, irakurri dou beraien bizitza eta gero etorri indie. Eta zer nolako motako galderak egin zezu eurei? Aber nola bizi diren, nola egiten dute gauza, jakitzeko. Eta interesgarria izen da? Bai. Gainera, argazki erraldoia eurekin batera, ezta?
Bueno, eta zeuek, galderatxon bat edo beste intzezue? Bueno, bai. Bai. Ze galdera adibidez? Aber nola da bere bizitza, itxu dagoen eta gauza horiek. Nola ipintzen dute gauzak interneten eta gauzak horiek. Eta bai erakutsi digute piloa gauzak, bere bizimoduak eta... Interesgarri izen da orduan? Bai, oso interesgarria. Gaur, bizitatxua aukidozue, zein ezagutzeko aukeria aukidozue? Gorka, Joana eta Mario. Eta zeintzu die? Die pertsona batzuk aspazekoak bat ezin du ikusi eta bakoitza zaitasun batzuk daukola. Eta zeuek zerrin jozu eurekin, galderak? Euren bizitza ezagutu? Bai, pizkat. Eta bueno, zer da kontatzuen apur bat? Gustatzen jakue gauzak, egunetan zeitzen da bidedoran. Eta interesgarri izen da? Bai. Bueno, a ber, galderatxo bat olan intzezuena? Nola, esaten dute beraiek Facebooken eta holan sartzen dira eta ber nola idazten dute eta holan. Zeba bat itxua da eta beste hauko bete aurreko batzuk mugitzen badu burua, ja aldu idatzen. Orduan, interesgarri izen da eta asko ikasteko aukeri aukidozu gaur? Bai, asko. Bueno, oin, dano jolastera eta disfruta, bale? Eskerrik asko. Agur. Bueno, Gorka, gaur, Eskoriatzara, gaztetxuen gana etorri zari, zertara etorri zari gaur? Bueno, gaur aspazen, da paralisian eguna eta, ezagutzera, bestiak ezagutzu guri ezagutzeko. Gainera, klase bilizaria, hainbat galdera sorta intzue gaztetxue, kuriosidadia, ezta? Bai, hori da. Bueno, taldeak indu guzta, hortan ibili gara, bai. Zer nolako galderak intzue gaztetxuek? Bizitzan egiten ditugun gauzak eta galderak eta, askok harrituta gelditu dira, ez? Zer ikusten dudan telebistan, da holan. Eta, apur bat, inpaktauta begeratu die, itxu batek zenbat gauza ina alditxuen jakiterakoan? Bai. Batzuk nik uste dut konteatu direla. Nik uste dut txikiagoak izango balira, inpaktu gehiago izango luketela, baina, Elkar ezagutzeko aukera aparta gainera, eta egun edarra pasetako aukeria bai hemen gaur, ezta? Bai. Bueno, disfrutau, eta ondo pasau eguna. Zerrik asko. Zeuri.